Kaixo, Carlos. Bueno, gaur ze aktibitate tokatzen da? Gaur, zozketaren lehenengo zenbakia aterako dugu. Lagundu laguntzen, Lasai Berrospen sortutako olatu solidario bat denez, bere zuzendariari eskatuko diogu laguntza. Bere despatxoan egongo beraz goazen. Kaixo, Mertxe, sartu gaitezke? Bai, gaur lehenengo otarraren zozketa da eta zure laguntza nahi dugu ateratzeko zenbakia. Ondo, venga, sorte denentzat. A ver... Bueno... 819. Bueno, mila esker denei, Mila esker, Carlos. Vale.